tiene de nuevo los comparecientes 5 minutos o alguno más si necesitan, porque ha habido una utilización del tiempo bastante corta de los comparecientes, por tanto, para terminar su exposición. Vale, pues eskertzen dizuegu denbora hau eskaintzagatik. Bueno, guk esan behar dugu, esaldu dizuegu, pixka bat prozedura nola izan zen, azkenengo aurre proiektu honen inguruan, mahai orokor batean aurkezpena egin zen, eta aurkezpen horren ondorioz, aukera eman ziguten, aukera izan genuen, sindikatu ezberdinen partetik ekarpenak egiteko. Lehen esposizioan esan dudan bezala, lanketa sakon bat egin dugu lege honen inguruan, ikusi ditugu zeintzuk izan daitezken, onurak eta batez ere zeintzuk izan daitezken gabeziak, eta prozedura ezberdinak jarraitu ditugu azkenengo aurre proiektuekin. Ni gogoratzen dut, aurreko aurre proiektuarekin osoko emendakin bat egin genuen, pentsatzen genuelako proiektu osoa erretiratu behar zala eta beste bat aurkeztu. Oraingo honetan, 2017an aurkeztutako aurre proiektu hau da, eskuartean daukagun azkenengo aurre proiektu hau, zuzenketa batzuk egon dira tartean, edo eguneraketa batzuk egon dira tartean, baina finean 2017an guri aurkeztu zigutena da. Hor ere, erabaki genuen sakonean prozedura batzuk proposatzea. Eta esan bezala, prozedura horiek izan ziren zuzendaritza profesionalak nola hautatu, karrera profesionala nolako izan behar zen, enplegu publikoa inguruan behin-behinekotasuna nola bokatu, horren inguruan, guretzat funtsezkoak diren elementu batzuk kontuan hartuta prozedura batzuk proposatu genituen. Esan bezala, berriro aurkeztuko ditugu parlamenton orain alderdi politikoen garaia heldu delako, eta sikiera igual prozedura edo proposamen batzuk kontuan hartu ditzakezue. Egia esan, eta berriro esan behar dut, gure ekarpen guztiak baztertu ziren, perez zen onartu ez gure bakarrik, sindikatuek egindako ekarpen guztiak alde batera geratu ziren, inolako azalpenik eman gabe. Berriro errestuko ditugu, nola ez, ia alderdi politikoen esku dagoen prozesu honetan kontuan hartzen diren. Hori batetik, eta gero, EH Bilduri erantzuten, eta zelan baloratzen dugun administrazioarekin orain daukagun harremana, esan behar dugu, eta hori oso esanguratsua da. Gu atzo enteratu ginen, biharko mahai orokorrean ze igoera salariala aplikatuko digute langile publiko guztiei. Prentzan. Hori ez da negoziazio kolektiboa, edo horrela ezin da ulertu negoziazio kolektibo bat. Eta nik gaur hemen askotan entzungo duzuen bezala, nola kexatuko zarete 2% igotzen baldin badizuete. Barkatuko diazue, baina daramagu 10, 11, 12 urte gure lan hitzarmenak berri azpimarratu nahi dut, gure lan hitzarmenak berritu gabe, eta ezin dira berritu aurrekontuen estalduraren muga hor dagoelako. Eta ezin dira berritu soldatak ezin direlako negoziatu. Eta ezin dira berritu lanaldiak ezin direlako negoziatu. Eta horrela gaude azkenengo 11, 12 urte hauetan. Eta gainera, joan bargara negoziazio mahai orokor batera, eta beraiek, gobernuak, Madriletik datorrelako, esan behar digute, ze igoera salariala aplikatuko digute. Eta gainera, enteratu behar gara aurreko egunean prentzatik. Hau da, pixka bat, adibide bat, baina honek ondo azaltzen du zein den, gu sindikatuak eta administrazioa daukagun harremana. Azkenengo mahai orokorrean, mahai orokorra izango da bihar, azkenengo mahai orokorretik sindikatu gehienak, UGT izan ezik, aldegin genuen mahai horretatik. Aldegin genuen serio hartzen ez gaituzuelako, edo gobernuanek serio hartzen ez gaituelako. Eta hori da daukagun errealitatea. Eta, klaro, greba bat egin genuen apirilaren 22an, eta greba orokor bat pentsatzen ari gara beharrezkoa dela zerbitzu publikoanetan ere bai. Porque ez badiguzue markoak eskaintzen, langileok daukagun tresna bakarra da mobilizatzea. Eta momentu honetan, LAB sindikatuak pentsatzen du, ikusita harremanak nola ematen ari diren, ikusita negoziazio kolektiboa nola ulertzen den, daukagun aukera bakarra da mobilizazioa. Eta horretan jarraituko dugu. Eskerrik asko
por su comparecencia, señora Eider Casanova y Amaya Gómez. Por tanto, con esta intervención damos por terminada la comparecencia del sindicato LAB. Seguiremos esta tarde a las 4. 6 nuevos sindicatos tendremos hasta terminar, digo, para que coman bien y vengan descansados, porque vamos a tener unas cuantas comparecencias. Eskerrik asko.